guztiak aukerako pelota bien moitute gaina eta hor pelota garbi hori kanpoa. Elezkano. Golkik, bolea, Romabikoa eginez, Zabaleta prest, berriz Ezkurdia, Zabaletaren zat, ez, Danele barrura ongi, atera Ezkurdiak. Jose Javier, Ezkurdia berriz, ona, jaso, minen dio, bai. Eta txapa, hogei zabat eta emeretzi, tantoa biak aurrekoa eta hau, poltsikoan zituzten iaia. Biak. Ia poltsiko zituena biek ze pelotak ingarbi galdu ituen, eh? Beldurrak sentitzen dut Daniel, sufritzen ari da Daniel. Ezkurdiak ondo mutxu du bezala pelota, eh? Mini indio, eh? Bolea. Venga, Daniel, esaten dugu, Jose Aberre, gure adukau, emaiok. Piera zaila atera duen Danielek, eh? Potel asterrean ezkerrez, tokirik gabeia. Eta gero besteak txapara. Hogeita bat eta emeretzi. Azkenen, beraiek desente pelota gehiago galdu dutelako, eh? Atera du Danielek, Zabalera, bolea, eskuan utzi dio, Romabikoa berriz, hemen dator atzeraka, barruraka efektoz. Hortxe Zabaleta, pilota eroso samarra, eman dio! Badu tokie, badu tokie. Erki, Bila, Elezkano, uste erabaki. Ezkurdia. Elezkano, barrura efektoz. Jokalde horrekin gutxi gure. Berriz. Zabaleta. Hor defendituko du, Elezkano, oseak, Ezkurdia. Ezkurdia. Barrura, aiatu, eta. Ikaragarri, Jose Javier, ikaragarri. Hor da, aukera dena. Eutsi Zabaleta, Danielek. Hau ezinezko, izanen da, ezinezko da. Utsi, utsi. Eta iritsi egingoa, iritsi egingoa. Pelota eman duen. Hau ere bai, ez. Hogei eta hogei da. Zetanto, baina, zetanto. Euskara garria. Begira, jendea, jendea eta gure, bai. Bai, bai, bai. Zuk esan, munduko kidori politena. Hau bezalako gauzari getzeo mundu. Ze pelota eraman duen Elezkano, be? Ezin eskoa ematen zuen. Esertzea erabaki du bikote urdinak. Eta besteak ere aprobetsatuko dute. Galdia. Bota saile eman du. Kusi, eh? Nola ateatzen den atzeak, eh? Ja, ematen zuen, ezin eskoa, bota egin noren pasain gota jo, eta pun, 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 esko esartu eta aliatu. Gero, hemen oso ondo mozten du berriz, eh? Pasain du, Zabaleta pasain du, eta ja, eraman ezin. Azkenen, pentsatzen genuen pareja gorriek bere seguridadeen tanto gutxio galdu eta hortikan partidua ateatzeko aukera izango zutela, baina galduek eta pareja bakuitzenak ikusita gine alde desenteakin, eh? Urduinak zazpi pelota galduek bien arten eta gorriek amika pelota, eh? Da, hogeita bat eta hogei, eh? Hogeita, hogeita bat, hogeita bat eta hogei. Ala nahi Ezkurdia, baina bestaldea da. Hogei eta hogeita bat. Sakea Ezkurdiarena. Oso gure demoraren mugan gaude, baina partida bukatzen utziko dugutela iruditzen zait, ez? Gehi izan beharko luke, hemen daun emozio, hemen daun jokuarekin. Gehi ez ere bitanto dira. Ederki Zabaleta. Ezkerrez, Merino, Jose Javier. David Merino, zazpiker ditik.
Etxarren darra, zazpigarrenetik eskuita ona. Bai, eman dio. Ona. Elezka nobila, gantxoa ez da txarra, ez da txarra. Barru, eh? Herria sartu, Merino, Zabaleta. Ordo aukera, ordo aukera. Ez du alturari garkitu. Baina, Joseba jarrita zegoen, ja, eh? Hor dejada hori alperriku da. Berriz ebai. Barrura, berriz. Ez du asmatu. Da guain, guain. Zabaleta gari zai hor, bastar guzietatik. Hor dagoen. Kerrak hor dagoen. Zabaleta. Ez kerrez, ez kurdia, ez eta Merino. Merino ere. Zartu beharra uke Josebak. Ez du ongio, ez kurdia. Ez da Josebak, eh? Zabaleta. Bala emozio emozio. Naiko lan mazio, gemen errazti. Ondo. Jose Javier. Eutsi. Berriz ere Merino, ongi Merino, ongi Merino. Ordoa Joseba. Mandio, atzeraka, bizi dari zaleta, eutsi. Berriz ere David, bikain herrio zerro, bikain. Eutsi, ez kurdia. Ez tio deus ere egin. Bildurra. Elezkano, eutxi. Lan asko da hemen. Eutxi ezkurdiak, eta pilota zaila, pilota zaila. Atera Zabaleta. Zabaleta, zortzigarren guadro. Mandio, ondo egira, Elezkano, ona, eutxi. Berriz ere bai. Aiatu, aiatu, eta. Haze pilota utzi dion. Zabaleta, eutxi hori du motel. Ezkurdiaren leherre inde da, Zabaleta durre. Erori eginda, jaso. Eta iritsi ezkurdia, Zabaleta. Atzeraka, zer da. Labrita eroiko da, labrita eroiko da. Utz, jaso. Berak aukera. Ezkerra ire, zikararria eman dio, eutxi. Elezkano, atzeraka, ezkurdia. Txokora, Zabaleta, iritsi eta eman. Iritsi, hemen bukatu da, hemen bukatu da. Ezkurdia tanto, ogeita baina. Zetrento egin dute. Ikara garri. Egin alabri guztietzen. Zer dukau errazti. Tato ikusgarri. Mundu guzia zutik. Jarriko gara gure zutik. Ai, merezi du, eh? Ikara garria. Laura, saia, tubi, tumba. Ematen zuen. Bazutela aukera. Tanto abukatzeko, bai batzuek, bai bestek, ez zimukatu tantoa, defensa ikara herria, eh? Biak apelota ikara. Ogeita bana, bueno, denboraz, orain txegaude, tasata, baina. Eutxe ingo diute azkeniko tantoa eman alizateko. Eta gero bai, gero la isterka aldegin beharko du, eta azkeniko zatia. Ba, ETV laune de mateko aukera izanen dugula uste dut. Bai, hori badakit, azkeneko tantoa eta emanen dugu, baina elkarrizketak eta galdetzen nuen, gure lankidekin ari naiz izketan. Hogeita bana! Moitxu du pelota Elezka, nope, moitxu du leko guztita baina. Defenditxure ikaragarri indiote. Guztira, bosteun da laro eta amasei pilotaka da, seireun pilotaka da. Segur aski gaindituko ditugu. Hor begira, azkenen berari, genea. Zeinek eutxi geixeago, tanto honetan gorriek eutxi diote geixeago, urrengoan, ikusiko da. Hogeita bana. Tanto motxa izango hau.
zazpina egon dira, gero nagusi urdinak, amalau eta maika, amabost eta amabi, amabosna gero, amazazpina, emezortzina, emeretzina, hogeita bat eta emeretzi gorriak aurretik, orain hogeita bana. Bueno, ez tarritzeko horre zain tirakure bat izatea, sentitu dugu bat baino gehiago horre errenka. Batez ere nekea ikaragarria gainean. Azkeneko tanta oso mugitu, oso gorra izan da. Hemen zera azkeneko tantoa. Bosgarren puntua zeinek aterako du. Zer taktika erabiltzen duten, Joseba Gondo sakatzen badu, sake rematen bile jungo dan, edo hitz estalika edo horari dira, hauaren parean eskua jarrita egintzaka hau. Ni Merino da nitz, garri esan honiok ez gure, hitza tanto, hitza tanto eta gito. Garri izan behar duela, ondo ikusten badu sakatzen duela bile juteko. Bera, neongo dala hartzen, ez pasai ondo atzen da bile juteko. Sakatzak eta aire zeo erantzite badu, 6 mila eta atzitek erantzuten badu dute bai. Ondo geratzen, ni gane ongoena bitxoiken. Ez kurdia. Hemen da argizuarra. Jendea txoratzen. Atera du. Aurredari Nafarrak. Bolea Elezkano barru aldera. Ezkerrez. Atorkio, baina ongi xamar moldatu da Elezkano. Merino. Jetxi. Sartu nola edo ala. Zabaleta. Ez kurdia. Gainera, barrura berriz. Baina horrezki ezarrekin. Atzera, hor zaila, ezkurria bezalako bat inoen egitea. Zabaleta! Bordo, bera. Jose Javier. Beraren ekatuka. Elezkanok. Eta, bukatu. Elezkanok bukatu du partida. Hogeita bi eta hogeita bat. Zuloa entzirio. Bosgarren puntua. Elezkano eta Zabalarentzat ez du asmatu ezkurdiak eta zulo hautsi dio bai ederki aprobetsatu ere bai ederki aprobetsatu ere 614 pilotaka da azkenekoan 18 ordu bete eta 22 minutu gure aldetik orain goz besterik ez partida ederra ikuskizuna handia agur arratsaldeon Iruñatik arratsaldeon denoi.